Atxiki data 2026ko martxoaren 19 atarratzen bertatik hasiko da. 24. korrika arratsaldeon ikus-entzuleok jarraian eskainiko dizkizuegu xehetasun guztiak eta gaurkoan Azparnera ere joanen gara. Ipar Euskal Herriko 9 enpresak osatzen duten bizi eta lan herrian taldeak Azparneko etxalde bat erosi baitu eta bertan 4 etxebizitza eraiki dituzte langileei zuzendurikoak. Azparnen jarraituta 15 urte dira Bobs Bier sortu zenetik eta orain Angelun Briu Paba ireki zutela 2. urteurrena ospatu berri dute. Lekuan egindako garagardoak dastatzeko eta musika ere gaurkoan Polin kantari lapurtarrak bere bidea segitzen du zenbait proiekturekin. 2026an disko bat landu nahi luke eta bitartean kantaldiak eskaintzen ditu bakarlari moduan Jon Itzainarekin eta Terre Sorore taldearekin ere. Asteragoaz. Martxoaren 19an abiatuko da korrika atarratzetik. Duela 40 urte bezalaxe, 1985an ere bertatik atera baitzen 4. korrika izan zen orduan, Piarresla Fito omendu zuten, korrikasi baino hilabete lehenago zendu zena. Herri bat, hizkuntza bat, leloa izan zuen orduan. Euskara gara oraingoan. 24. korrikaren leloa 2026ko martxoaren 19tik 29 atarratzetik Bilbora. Euskal Herri osoa zeharkatuko duen euskararen aldeko lasterketa. Euskara gara da korrikaren aldarria, baita euskaldun guztiona ere. Martxoaren 19an abiatuko gara atarratzetik eta 11 egun eta 10 gau geroago Bilbora iritziko gara martxoaren 29an. Aurreko edizioa Baionan amaitu zen, jende zabatu zen lekukoak zekarren mezuaren irakurketan eta oraingoan ere jendetza izango da ziur, urtean zehar 600 biztanlera iristen ez den Zuberoako herri txiki honetan. Atxiki data beraz, atzera kontu hasi da korrika 24, hemen da. Ipar Euskal Herrian etxebizitza bat lortzeko problematikaren aurrean aterabideak atzemateko, Ipar Euskal Herriko 9 enpresak osatzen duten lan eta bizi herria taldeak Azparne erdigunean kokatua den etxalde bat berritu eta 4 etxebizitza eraiki dituzte bertan. Egitura hau osatzen da beste egitura batekin daukaguna, talde ber horrek aieran, nun baditugun ere 7 etxebizitza, beti gure lankideentzat. Gerauta gehiago zaila baita gure lankideentzat, hatxemaitea etxe bizitza bat baldintza duinetan, eta hortako dugu guk lantegi gisa erantzun hori ekarri ukan behar. Bertan bizi diren 4 pertsonak lan eta bizi herria taldeko partaide diren enpresako langileak dira. Eta hauek merkatuari alderatuta alokairuarentzat prezio merkeago bat ordaintzen dute. Hain zuzen 3 gelako etxe bizitza batentzat 80 metro karratukoa 500 euroko alokairua ordaintzen dute hilabetean. Oinokoan, banketxeekin ez baitugu gauza bukatua alokatzen dute. Baina gure ideia da, hemendik 5-6 urtera, hemen fidelizatuak bali maditugu lankide horiek, gai izan ditezen gozamenaren erostea, usufruit deitzen dena, eta jabetza hutsa, gure lantegiak, SI daukagunak, lan eta bizi herrian sortu dugun egiturak, atxik lezake. Hola, segurtatuko gira ez dela sekulan izango spekulazioarik egoitza horren gainen, eta beti hor izango diren biztanleak lurraldeari lotuak izango direla eta lurraldeko lantegiei. Antzeko proiektu bat burutu dute aierran, baina proiektua aitzindaria Agurrek kanbon burututakoa da. Nun ukan nuen aukera erostea etxe zahar bat, eta nun egin ditugun 6 etxe bizitza, horietariko 5 gure lankidei luzatuak dira, eta izan da lehen erantzun ekarpena etxe bizitzaren arazoari Ipar Euskadin. Lehen modeloa zen, horrekin esperimentatu izan ditugu pixka bat nola diseinatzen altzen nolako proiektu bat, nola finantzatzen altzen ere bai, eta horren ondorioz lagun dituzten lantegi multzo handana batek etorri dira enegana eta elgarrekin montatu dugu egitura berezi hau partekatzeko proiektu hori eta hedatzeko eredu bat zinez izan dadin Ipar Euskadin.
Azparneko etxebizitza berri hauek eraikitzeko obrek urte bat iraun dute. Antzineko pareta zaharra atxiki dugu, zenta nahi ginuen atxiki pixkat etxeren historioa, eta gero barnean dena berritu dugu, lau apartimendu badie, denak berri-berriak. Orotara Aierra eta Azparneko proiektuek 2 milioi euroko investimendua suposatu die enpresei. Haien hitzetan ezinbesteko engainamendua, enpresen garapena eta langileen fidelizazioa bermatzeko. Bob Spier garagardotegiak beste egin du Angelun bere urteurrena ospatzeko. Bob Spier garagardoa sortu zen Azparnen, duela 15 bat urte. Bitokitan ekoiztua da, Azparnen eta hemen Angelun. Hiri handietan ohikoa diren estiloko brew pub hau duela 2 urte abiatu zen. Beraz, brew pub hemen tokiontako lema zer da, beraz ekoizten da garagardoa hemen eta hemen edaten da. Egia handiko brew pub delako giroa eta hemen ere ikusten dituzu futbol matxak, egialakoak, atletikoak, baina baita ere frantziako taldeenak, rugby partidak, eta gero gainean bada erreserratzen du toki hori egiteko talde gauza, badira aukerak asko. Eta 2 urteko bidaiaren ostean balorazioa positiboa da. Bai, zigarri ongi, Boziren marka pixka bat ezagutarazteko kostaldean, eskualeriko kostaldean, eta ez da errezen, kompetentzia bada, eta toki honekin promozio oso interesgarri bat egiten dugu, ez da hemen bertan jaten alduzu, edaten duzu garagardo desberdinak, kalitatezkoak, gustu zapore oso interesgarriak. Gure garagardo egileak hemen beren buruko ideiak eta beste gauzak imaginatzen ahal eta egiten alduzte, eta oso interesgarria da. Ia egunero bazkaldu edo afaltzeko parada ere bai, eta etorkizunean hilabetero animazioak egiteko xedea dute garagardo munduaz gozatzen jarraitzeko. Ezakit nola egan, ezagutu nahi zaitu da nongoa ziren, zergatik bizi zaren. Urteetan, denbora luzean, Julietekin kantatu eta Pauline bakarlari moduan agertzen da orain hemen bezala senperen Larreko gelan. Mintzan indaiken agarria naizera, iduritzen zait. Zera izango den itzulera. Batzuetan, Jon Itzainarekin kantatzen du ere, Miarritzen eskaini zuten galauntan eman dezagun. Eta Terrez Horror taldearen baitan, 3 emaztez inguratzen da Pauline. 4 neska gira, 4 kantari, bada kortxikar kantari bat, bada katalan kantari bat, martinikako kantari bat, eta ni euskara bariatzen dut proiektu honetan bai. Ezagutu gira duela 2 urte orain Astaforreko ekitaldi batean, Astafor da Francis Cabreren herria, eta antolatzen dituzte ekitaldi batzu, nun artistak ezagutzen dira eta egiten dute de rencontre d'Astafor daitzen dela. Eta han ezagutu gira neskekin, eta ekitaldi eta ondotik taldea sortu dugu eta zinez pixkat originala da, zenta 4 hizkuntzekin ez da sobera egiten, baina hori da ere helburua berrikuntza pixkatek hartzea eta tokiko hizkuntzekin, hori da. Biziki interesgarria da artistikoki eta ere gure bizian elkartzea jende horrekin, zenta badugu berborrokak, hori ikusi dugu, bat ditugura berborrokak,
Gure hizkuntzekin ez dira kultura berdinak, ez dira hizkuntza berdinak, baina berborokak ditugu eta hori biziki interesgarria da elkar ezagutzea, horrentzat ere. Eta emazteak gira, nahi ditugu gure kulturak ere agertarazi ere munduan. Nire buruaz... Polinek bi kantaldi eskainiko ditu asteburuan, larun batean Baionan, Le Carré aretoan, eta biharamunean igandean Miarritzen Le Garage hotelean. Jaun Andereak egon pixko, eta bihar arte. La timideza que me acompaña en la mochila en el camino. La timideza que no em deixa parlar a meu amic. Zaila zait hitz egitea, kantatzea nahiago dut. Hitzak musikan eman eta